Kostaldean gaur ikastolan eguna da eta ikusten da zen perfumotan kristolako espatxasun antolago dago eta hortarako ba, antolatu da bie ekintza batzuk, ekintza oso divertigarriak zuen dako. Eta ekintza honek dire, taller batzuk antolatu ditu eta luena eta aurpegi sakintetakoa, gero ekarri dituzte koltsonetak eta bengo, bagoazen ikustenak. Askatu behar nuen eta gaur bertxotako neukan arra. Puzgarri jana eta edana joe ezaba. Onda zaurian egindako gazte. Zatuzte zuen bezela. Amen, jauniak saltoka da bizetu zaitezona. Zuenez, irunak esartzen dira umiak, iru lau minutu ibiltzen dira hor saltoka eta oso ondo pasatzen ari dira, oso giro honien gaz. Zuzara nire pozizian iturria, baina inazko berriro, ongietorria, gelditzeko natoretan. Enbidana da masia. Niretako mazan dago... Mazan hona bada, gero zabaltzia zamurtsu hau. Mazia itxen hor dabit, urre harto urunaz, urre pelaz edo bero txuaz da gatzen. Paixo, paixo, arren hori ez da gatzen. Igeru ez du ez etxen, baina igeri asko ikutu. Gurotelako izan monitore eta ba, esan duztioan atortzeko ba, uniekin egoteko eta ba, esperientzia apur bat irabazteko. Eta buen bengabiz uniei aurpegi izan margotzen taulan eta hortzik ba, dabi eskaretak txapatxuak taulan. Txapatxuak taulan. Ikastolako jaixan, ba, oingo urtien Ziburuko ikastolak egoera larri baten aurrian aurkitu dalako eta bueno, bertako baldintzak eta eskazak dienez, ba, diru pixka bat lortzeko ba, tombola horretarako antolatu dugu. Perrestan!